Bueno, lehendabizi udalari eskerrak ematen diguten aukeragatik gure proposamenak jaso eta bideratzeko. Nemesiok esan du lehen proposamenak gure bideretan eta baita udalarekin egindakoetan erabakitako proposamenak eta nik kontatuko dizuet bigarrenak oraindik ez du izen. Bigarren proposamenak ez du izenik, zeren oraindik prestatzen ari gara eta jorratzen ari gara, baina nahiko aurreratuta daukagu gai. Espero dezagun udazkenerako martxan jartzea. Ekimena zera da. Gu nahi dugu ibilbideak prestatu Andoaingo esparruan eta Andoain inguruko esparruetan ibilbide batzuk antolatu eta adineko jendea etxetik atera. Etxetik atera zertarako, etxetik atera ibiltzeko. Ariketa fisikoa osasungarria da eta adinezko jendeak behar du ibiltzeko. Baina ekimen honek badu beste helburu bat, eta da helburu soziala. Ez da bakarrik ibiltzea, baizik eta ibiltzera doan jendea elkartzea, elkarrekin sorrasekin eta hitz egitea. Hori ere helburu oso garrantzitsua da. Mekanika oso erresa da. Etortzen da jendea puntu batea, kasu honetan erabaki dugu hemen udal inguruko arkupetan edo oraindikan zehaztu gabe dago, baina hitz eginda dago hemen egitea. Orduan jendea etortzen da inskribatzea, bakoitzak izango du txartel bat eta datorrenari bere izena jarriko zaio bai inskribaketa horrian eta baita bere txartelean. Orduan, antolatzaileek erabakiko duten egun horretan zein ibilbide ezberdinak izango dira, batzuk luzeagoa, beste batzuk motzagoa, batzuk zailagoa, batzuk erresagoak, eta antolatzaileak hau ez da bakarrik jubilatuek aurrera eramango dugun ekimena. Honekin batera, Andoaingo eta bilerak egin ditugu ere udalarekin eta beste zenbait Andoaingo beste zenbait talderekin, egun horretan ardura hartzen duenak bideratuko ditu bildutako guztiak zehaztutako ibilbidea. Orduan hori da laburrean egingo duguna. Digo que